bere biziko espioia. Goizeko ordu bata, segurtasun handiko kartzela. Zer? Amatxo maiteak. Goizeko 10:00, Beverly Hillseko dendagunea. Ze iruditzen zaizue motorzaleen larruzko bota pare ederra? Txantxetan ari zara? Zuen ama zaharregia da horrelako oinetakoak janzteko? Badakit, neuretzat esan nahi dut. Zuretzat badira, bai, erositzazu. Aizue, amaren egunerako pariak erostera etorri gara, gogoratzen? Bai, badakit, baina gure ama hain da antigualekoa, harentzako opari bat aurkitzea ezinezkoa da. Niri esango didazue, gure amak nahi duen opari bakarra, nik senargai bat aurkitzea da. Neskak, ez duegi hartzen duzue amaren eguna. Benetan? Bai, horixe. Etzazue horren beste pentsatu, aukeratu zerbait eta kitxo. Hauxe, gorputz osoko lanerako zira bat? Ez alda, babesgarriegia, nola bait esateko, Sam? Horrexigatik gustatuko zaio gure amari. Aizue, nork itzali ditu argiak? Publizitatea da, begira. Zure amak luxuzko asteburu bat igaroko du. Eramantzazu kanaleko uarteko bainuetxe berrira amaren egunean. Luxuzko bainuetxe bat, ideia super mega mundiala da. Bai, eta elkarrekin joan alko gara. Gure amak ere ez dio uko egingo luxuari, horixe egingo dugu. Jerrik zer nahi duen jakin ondoren! Aizue, nire irudipena da, labupen ohiturak gero eta bitxiagoak dira. Honek ez du BUP erakundearekin zerikusirik. Zer da hilea lasten dizuna, Jerry? Zer? Esan nahi nuen, zer kiskatzen zaituen? Eta zein da egitekoa? Ez dago egitekorik. Ingalaterrara noala esan nahi nizuen amarekin igarotzera amaren eguna. Bai zera, ezin dut sinetxiere egin. Ez kezkatu, egun batzuetarako noa etzaizu ezer gertatuko. Ez, sinesgaitza egiten zaidana zera da. Zu bezalako batek ama izatea, surrealista da. Zer da hori? Nire kartera. Ez duzu banaiko nik peseder bat erabiltzea, ala? Kaixo? Jerry! Oh. Nande montre zaude, hegazkinean ego behar zenuen dagoeneko. Bai, oraindik lanean ari naiz ama bere alabiatuko naiz. Azkarri bili, Jerry. Eta ezaztu zure hoteleko felpazko txabuzina lehun bat ekartzea. Bai, ama, ondo da. Zure hotela? Zera, agente sekretua naizela eskutuan gordetzeko, hotel bateko zuzendaria naizela esan diot amari. Kaixo, ongietorri Jerryren hotelera? Tira, posten naiz horren barregarrian atzaizuelako. Agur randereñoak, aurki arte. Aizue, gero eta gauza bitxiagoak ari dira gertatzen hemen. Ados nago, irten gaitezen hemendik. Zoratu egin altzarete. Bakarrik haude Jerryren bulegoan. Araka dezagun lan tresnen gela. Niretzat tximeleta urratz bomba. Niretzat boskilateko data prozesatzaile zintzilikaria. Txiklea, ez da benetako lan tresna, baina hartu egingo dut. Goizeko 9:04, kanaleko uarteko bainuetxea. Itzela da! Ene, zoragarria da. Eskerrik asko. Tira, zeren zain gaude. Geurea da denbora! Bizkor, buztina hostelari da. Ama, noizkoa da bainu jantzia? Matusalenen garaikoa?
Itzazule lokeriarik esan lastana. Estei bidaian erosi nuen, 70ko hamarkadan. Tira, badakit zer egingo dugun. Buztin bainua hartutakoan bikini bat erosiko dugu. Oso barregarria lastana. Aizu, non daude aldagelak? Eskuak garbitu nahi ditut. Buztin bainua hartu aurretik garbituko dituzu eskuak? Hortxe bertan. Masaje hauek itzelak dira. Sarriago etorri behar genuke bainu etxeetara. Bide batez, Ales. Baldaukazu amari aurkezteko moduko mutil lagunik. Ama, mesedez, gauza hoiek oso pertsonalak dira. Tira, ezkongabea izatea ez da lotxatzeko alaztana. Utzi zure amaren kontu, nik aurkituko dizut zuri mutil lagun jator bat. Zer uditzen zaizu zure alboko gizon gaztea? Beso indartsuak dauzka? Ama, institutuan nabil, enaiz gizonekin ateratzen. Dutxa bat hartzera noa, bakarrik usten zaituztet hitz egin dezazuen. Ikus dezagun, okotzeko dun kasko bat behar duzu eta belaunu kondo orkatila eta gerriko babesa. Ama, ez altzaizu iruditzen esageratzen ari zarela. Bizikletan osteratxo bat egiterakoaz. Zure segurtasunagatik ari nahi, Sami. Ekatzu, kantinflora beteko dizut. Deshidratatu ez aitezen. Aizu! Aizu! Ondo atzerako alda, bestela nireak egin du. Zer nahi zenuen, ama? Nitotzea? Esate ere, lastana. Istripu bat izan da. Barkatu, kutxuna. Zer? Begira zeinen ikuspegi zoragarria lastana. Bai, oso ederra da. Tira, gaurkoz nahikoa ibili naiz bizikletan. Sentitzen dut, barkatu. Houston, arazo bat daukagu. Hau ez da Houston, Sam. Ales naiz. Ondo zaude? Ondo nengoen amak ustekabean labar batetik bera bultzatu nauen arte. Zure ama ere arraro portatzen da? Bakarrik nirea zelakoan. Estela ustekabean nitotzen saiatu da buztin bainuan. Eta Carmenek zer? Jarrera arraroa dauka, Ales? Ez, ohikoa. Baina tira, ustekabean, etzanda nengoen masaje oantzea, errepidera bultzatu du. Harreran elkar gaitezen lehen bailen. Ongi. Nora gaitzoaz?
Barkatu. Ondo zaudete? Amak orain txeraso dit bigarren aldiz gaur. Txantxe izatea espero dut. Agian Jerrik jakingo du gure amak zergatik ari diren hiltzaile gisa portatzen. Eguerdiko 12:10 gutxi. Jerryren amaren etxea, Ingalaterra. Eseri zaitez zuzen gizona, eta zaude geldi. Bai, ama. Ez dizut ulertzen, Jerry. Zergatik daukazu hain portaera bitxia beti. Oh, kanpaiak salbatu nau. Zer esan duzu? Barkatu unetxo batean, ama. Kaixo? Jauna, berrik ezkagarriak dauzkat. Tim eskamek ies egin zuen kartzelatik bart. Oh, jakinaren gainean jarriko ditut neskak. Oh, enekien deietarako buzoia zeukanik. Kaixo? Jerry geukara, ez dakizu zerrari den gertatzen. Jerry? Jerry, zertan ari zara hor barruan? Zertan ez, ama, hoteleko langileekin hitz egiten. Zenbat aldiz esan behar dizuet, bendafin bat bakarra buruko eta ez gogaitu berriro. Esaidazu zure karterari ari zara izketan, Jerry? Horixez, ez, ama, ez azu lerokeriarik esan. Ernez ez dizut begirik enduko. Wow, Jerrik ere arazoak ditu amaren egunean, antza? Nahikoa badauka berearekin guri laguntzeko. Ea baino etxeko segurtasun sistemak laguntzen digun. Bire ordenagailu nagusian sartzen saiatuko naiz. Zerbait ikusten da. Wow! Hori baitela bitxia? Bitxiagoak ikusiko ditugun susmoa daukat. Amatxo! Ze gertatzen da armairu horretan? Egon pixka bat. Gure amek ez zeramaten eskumuturrekorik armairuan sartu aurretik. Ongi, baina zezer ikusi dauka horrek gure amek burua galtzearekin? Agian ez errez, baina behatu egin nahi ditut ziur egoteko. Ai! Begire jezue, ezer gertatu espalitz bezala. Nire aleskutxunari izugarri gustatzen zaio kakauetezko gurina. Batipat ogiari azalak entzen dio danean. Gabi, mesedez, pasatuko aldidazu indarrandiko lehergaiaz osatutako kakauete gurina. Nola ez ba, Carmen, seko utziko ditu honek. Eta ona, gure neskato bihurriek iskanbila sortzen dutenerako. Eta niregatik gehiegi arduratzen zelakoan. Boskilateko data prozesatzailea probatzeko garaia da. Zer dio, Sam? Badirudi halako seinale bat jasotzen dutela eskumuturrekoan. Eta egingo nuke zerikusia duela gure hemen jokabidearekin. Orduan kendu egin behar dizkiegu eskumuturrekoiek. Bedugu seinalearen jatorria aurkitu eta ezabatzea. Arratsaldeko 6, Ozeano Bareko kostaldea. Bainuetxeek aukera oso urria dute automobilak alokatzeko. Eskerrak joga egiten dudan. Gero eta sendoagoa da seinalea. Gertu gaude, miratu ezkerra. Ales gidari doanean baino gauza arriskutsuago bakarra dago. Bere ama izatea gidari. Harin azeleratu, atzean utziko ditugu. Kasko babesleak baldin badauzkazue, hobeduzu ilanztean eskak. Amatxo? Bai, Lastana. Jainkoari eskerrak. Amez gaizto ikaragarri bat izan dut. Amets egin dut, zuk eta Sam eta Cloverren amek bidetik atera nahi gintuzuela. Baina zer diozu, bihotza? Zure amez gaizto guztiak usatuko dira zuekin bukatzen dugun bezain laster. Akabatu aurretik, axola dizu esatean hor dagoen honen guztiaren atzean? Neronek esango dizuet. Tim Eskan! Ez altzen dugun kartzelara bidali Jerry baitu eta bupez jabetu nahi izan zenuenean. Gauza hon bat dauka kartzelak maitea. Denbora soberani ez egiteko plan bat antolatzeko. Eta denbora mordoa mendeku egokia amesteko. Zure ahoko atxa bada nahikoa mendeku. Ea ondo ulertu dudan. Zure mendeku planitzalean sartzen da gure amek zure lan zikina egitea, koldarra alakoa.
Bupen lan egiten nuenean, asmatu nituen burua kontrolatzeko eskumuturrekoak. Banekien zuek neska santujaleak txundituta geratuko zinetela nire bolidoarekin. Zureaz, Sartzen ustea ere zu bezalako jendilajeari gure dendagunean. Zuen amek lan bikaina egin dute niretzat, neskak. Hain zuzen nirekin atxikitzeko asmoa daukat. Kartzelako psikiatrak esan zidan, gurasoen aholku faltak bultzatu nahuela krimen bizitzara. Mesedez, nire amak zurekin berriketan aritzeko eta zu mimatzeko beta daukaba. Ez uste duzu? Estela, jaurti zure alaba saunara, gero zatoz nire etxera arropa garbitzera. Edo zer nire timitxogatik. Ama, itzazu olakorik egin. Ez, geldi! Ama! Gozatu saunarekin, neskak. Zuen azkena da. Baina, gaztegiak ala gure azken sauna hartzeko. Ameska izoletatik irten eta gure amak berreskuratu behar ditugu. Norri izan daiteke honelako une batean. Sarrailagilea izatea espero dut. Kaixo? Kaixo, Andreñoak. Jerry! Barkatu lehen eten dizuedalako, jakinarazi nahi dizuet gure langile hoiak Tim Eskamek ihes egin duela kartzelatik. Hobeduzu behar nahi biltzea bizitaren bat egiten badizu ere. Informazio hori duela 3 ordukoa da. Jerry! Zer egiten duzu telatuan? Hau gehiagitxo da. Kokotera jolako zure bozolokeriez. Bistan dago bizitzan bidea erakutsiko dizun bat behar duzula. Ez didazu beste aukerarik uzten eta zure hotelera joango naizu gertutik zaintzeko. Hau, joan beharra daukat Andreñoak. Jaron, laguntza behar dugu. Mil eskere zergatik, Jerry. Orain zer. Lan tresna hon bat bageneuka gutxienez. Ales, zertan ari zara? Arna sartu ezinik haudeta. Nik ez dut ezer egiten, txiklea bere kaseari da posten. Aukera nobeto moldatzen gara Jerryk lan tresnen erabilera azalduta. Tira, neskak, guazen eskamen burbuia lehertzera! Nolatan darama zuzuk bizkar zorro propultsatzailea aldean? Gauza gutxi ekarri nahi nituelako eta nire maleta guztiak handiegiak zirelako. Arratsaldeko 3:00, Tim Eskamen gordelekua. Hemen galdu dugu seinalealen. Hemen inguruan egon behar du Eskamen gordelekuak. Zerta zulo hori? Guazen ikustera. Ama bat edukitzea hain onuragarria zela jakitera, lehenago bahituko nuen bat. Ez gaizki oitu, lagun. Nolatan zaudete oraindik bizirik? Zu berriro kartzelara bidali nahi zaitugu aurrena. Akaba itzazue behin betiko! Agur, Andreñoak, gozatu zuen amatxoen mainez. Geldi ama, enazazu min egitera behartu. Zer? Kapazara min egiteko zeure amari? Nire amari? Ez, zuri bai. Ederki horrela bada. Norako presa daukazu, Eskam! Ospa, amatxo deika ari zaizu. Ekarri hori! Beste frekuentzia bat probatuko dugu. Ez egin hori! Timi oso gaizki portatu da. Timik zigortzea merezi du. Ez, alde, ez! Zen lotxagabekeria dira hauek. Bere alagarbituko dizugu ahozikin hori. Erruki pixka bat erakutsiko diogu? Ze erremedio, bestela, akabatuko dute. Zer gertatu da? Non bemontre gaude? Nor da gazte hau?
Gutxe, gitaria da. Uarteko aitzulo batzuk erakusten ari zitzaigun. Bai simpatikoa. Ze iruditzen zaizue, baino etxera itzultzen bagara. Niri oso ondo. Haitzulo honen lurzoru irristakorrak urduri jartzen nau. Bai, ez dakit nola irten naizen baino etxetik, baino jantzi hau sartonekin. Aizu, gitari horrek gazte jatorra dirudi. Bikote aparta egingo zenukete? Ama, ez dakizu zeinen oker zauden. Lan bikaina berriro ere Andereñoak. Mi esker, Jerry. Eta zer modu zure amarekin? Legea egin dut eta esan diot nire askatasuna behar dudala. Izan ere, barregarria da gizon heldu batek amaren agindua hartzea. Eta non hartu diozu ostatu? Beverly Plaza hotelean. Soldata igo beharko didate iruzur honi eusteko. Kaixo? Jerry, non zaude? Elkarrekin apaltzekotan geratu gara. Bere alaxena izorra ma. Legea egin duzu, Jerry? Azkarretarri! Eta ez zure zaineko kokabusoan! Eta bide batez ekarri eskuzati batzuk! Publizitatea da. Begira. Zure amak luxuzko asteburu bat igaroko du. Eraman zazu kanaleko uarteko bainu etxe berrira amaren egunean. Luxuzko bainu etxe bat? Ideia super mega mundiala da. Bai, eta elkarrekin joan alko gara. Gure amak ere ez dio uko egingo luxuari, horixe egingo dugu. Jerry zer nahi duen jakin ondoren! Aizue, nire irudipena da, labupen ohiturak gero eta bitxiagoak dira. Honek ez du BUP erakundearekin zerikusirik. Zer da hile alazten dizuna, Jerry? Zer? Esan nahi nuen, zer kiskatzen zaituen? Eta zein da egitekoa? Ez dago egitekorik. Ingalaterrara noala esan nahi nizuen amarekin igarotzera amaren eguna. Bai zera, ezin dut sinetxiera egin. Ez kezkatu, egun batzuetarako noa ez zaizu ezer gertatuko. Ez, sinesgaitza egiten zaidana zera da. Zu bezalako batek ama izatea, surrealista da. Zer da hori? Nire kartera. Ez duzu banaiko nik peseder bat erabiltzea, ala? Kaixo? Jerry! Non de montre zaude? Hegazkinean ego behar zenuen dagoeneko. Bai, oraindik lanean ari naiz ama bere alabiatuko naiz. Azkarri gili, Jerry. Eta ezaztu zure hoteleko felpazko txabuzina lehun bat ekartzea. Bai, ama, ondo da. Zure hotela? Zera, agente sekretua naizela eskutuan gordetzeko, hotel bateko zuzendaria naizela esan diot amari. Kaixo, ongitorri Jerryren hotelera? Tira, posten naiz horren barregarrian atzaizuelako. Agur Andereñoak, aurki arte. Bere biziko espioia. Goizeko ordu bata, segurtasun handiko kartzela. Zer? Amatxo maiteak. Goizeko 10:00, Beverly Hillseko dendagunea. Ze iruditzen zaizue motorzaleen larruzko bota pare ederra? Txantxetan ari zara? Zuen ama zaharregia da horrelako oinetakoak jantzeko? Badakit, neuretzat esan nahi dut. Zuretzat badira, bai, erositzazu. Aizue, amaren egunerako opariak erostera etorri gara, gogoratzen? Bai, badakit, baina gure ama hain da antigualekoa. Harentzako opari bat aurkitzea ezinezkoa da. Niri esango didazue, gure amak nahi duen opari bakarra, nik senargai bat aurkitzea da. Neskak, ez du egi hartzen duzue amaren eguna. Benetan? Bai, horixe. Etzazue horren beste pentsatu, aukeratu zerbait eta kitxo. Hauxe, gorputz osoko lanerako zira bat? Ez alda, babesgarriegia, nola baita esateko, Sam? Horrexigatik gustatuko zaio gure amari. Aizue, nork itzali ditu argiak?
Aizue, gero eta gauza bitxiagoak ari dira gertatzen hemen. Ados nago, irten gaitezen hemendik. Zoratu egin altzarete. Bakarrik haude Jerryren bulegoan. Haraka dezagun lan tresnen gela. Niretzat tximeleta urratz bomba. Niretzat boskilateko data prozesatzaile zintzilikaria. Txiklea, ez da benetako lan tresna, baina hartu egingo dut. Goizeko 9:04 kanaleko uharteko bainu etxea. Itzela da! Ene, zoragarria da. Eskerrik asko. Tira, zeren zain gaude. Geurea da denbora! Bizkor, buztina hostelari da. Ama, noizkoa da bainu jantzia? Matusalenen garaikoa? Txetzazu lelokeriarik esan lastana. Ez tei bidaian erosi nuen, 70 hamarkadan. Tira, badakit zer egingo dugun. Buztin bainua hartutakoan bikini bat erosiko dugu. Oso barregarria lastana. Aizu, non daude aldagelak? Eskuak garbitu nahi ditut. Buztin bainua hartu aurretik garbituko dituzu eskuak? Hortxe bertan. Masaje hauek itzelak dira. Sarria... Zer nahi zenuen, ama? Nitotzea? Esate ere, lastana. Istripu bat izan da. Barkatu, kutxuna. Zer? Begira zeinen ikuspegi zoragarria lastana. Bai, oso ederra da. Tira, gaurkoz nahikoa ibili naiz bizikletan. Sentitzen dut, barkatu. Houston, arazo bat daukagu. Hau ez da Houston, Sam. Ales naiz. Ondo zaude? Ondo nengoen amak ustekabean labar batetik bera bultzatu nauen arte. Zure ama ere arraro portatzen da? Bakarrik nirea zelakoan. Estela ustekabean nitotzen saiatu da buztin bainuan. Etorri behar genuke bainu etxeetara? Bide batez, Ales. Baldaukazu amari aurkezteko moduko mutil lagunik. Ama, mesedez, gauza hoiek oso pertsonalak dira. Tira, ezkongabea izatea ez da lotxatzeko alastana. Utzi zure amaren kontu, nik aurkituko dizut zuri mutil lagun jator bat. Zer iruditzen zaizu zure alboko gizon gaztea? Beso indartsuak dauzka? Ama, institutuan nabil, enaiz gizonekin ateratzen. Dutxa bat hartzera noa, bakarrik usten zaituzte hitz egin dezazuen. Ikus dezagun, okotzeko dun kasko bat behar duzu eta belaunu kondo orkatila eta gerriko babesak. Ama, ez altzaizu iruditzen esageratzen ari zarela. Bizikletan osteratxo bat egiterakoaz. Zure segurtasunagatik ari nahi, Sami. Ekatzu, kantinplora beteko dizut. Deshidratatu ez aitezen.
Aizu! Aizu! Ondo atzerakoa da, bestela nireak egin du.